taldea apuntatu gea. Zuek ere animatu. Si entiendes euskera, apúntate al reto de los 40 días del maratón. Ni Belarri prest izango naiz, eta zu? Ahoa bizi. Belarria prest. Aurten 200 korrikaldia. Maraton maratoia! Gu aho bizia izango gara. Gu Belarri prest! Langileok ere euskararen alde aktibatu. Laekok ere aho bizi eta Belarri prest. Neri euskara zuzentzea beti hartzen dut gustora. Ni 40 eguneko erronkan Belarri prest izango naiz. Eta zu Maialen? Nik euskara ez dakienari beti egingo diot euskaraz. Ni aho bizi naiz. Eta zu? Alokan ere 40 egunetan euskara! Hitz egiteko badago beti prest. Horregatik izango gara aho bizi. Animatu zu ere. Ni aho bizi. Ni Belarri prest. Ni aho bizi. Ni Belarri prest. Ni aho bizi. Guk ere, ahoa bizi. Belarria prest! Bihotza buru eskuak! Sentitu pentsatuekin! Beti elkarrekin! Aupa euskara! Aupa! Aupa! Aho bizi! Belarri prest! Aho bizi! Belarri prest! Eta zuen! Irten armariotik!